Hau ez da bizitza konkretu baten historia. Existentziaren kontakizuna da, baina alderdi berezi batetik abiatuta. Ermugarraren historian oinarrituta. Ermugarraren historia gogorra da. Jatorrian izaki libre izan zena, desagertzeko zorian baitago. Habitat naturala basoa zuen. Jaun eta jabe zen bertan. Bere unibertsoa mugagabea zen, eta basoko oztopoak erraz gainditzen zituen. Baina duela zenbait urte, lasaitasun hori apurtzera zetorren izaki bat iritsi zen basora. Itxura maitakorreko baina izaera gogorreko animalia horrek ermugarra zokoratu zuen, eta hirira joan behar izan zuen iesi. Ermugarraren galbidea hirian hasi zen. Bertako marra bakoitza muga bihurtu zen beretzat. Erabakiak ez daude bere esku bertan, eta besteek markatutako bideari jarraitu behar dio. Bere burua zurrunbilo bat da, norabidea galduta, hiria harresi bat da bere buruan. Aurre egiten dio, baina harresiak erantzun egiten dio. Askatasun guztia galduta dauka. Ez da bere lekua, dena arrotza zaio eta okerreko bideak hartzen ditu, bide konplexuenak. Gora egin nahi duenean, behera bideratzen dute. Behera egin nahi duenean, gora bideratzen dute. Bere burua joera zentzugabeen segida batera kondenatuz. Izate osoa karga bat da bere bizkarrean, 2 tonako arroka balitz bezala, eta ezin du zama arindu, ezin du aurrera jarraitu, galduta dago. Hirian, bere ereduek ez dute balio, eta markatutakoari jarraitzea beste aukerarik ez du. Ermugarrak ez du ikasi beste espezieekin moldatzen. Izaera lotxatia garatu du, eta ez da harremanak behar bezala gauzatzeko gai. Oso gutxitan lortzen du ugaltzea, eta beraz, populazioa gero eta urriagoa da. Azken urteetan, 21 ermugar baino ez dira zenbatu gure hirietan. Etorkizuna arrisku larrian dauka espezie honek, hiriko mugak gainditzen asmatzen ez duen artean.